zegunetan galdetu genion nola ezagutzen dute zuen nola denda boloiren bat txika gitarra zaharrak erosteko eta eske zarra dira, osea, mira. Igual gutako inoretzen jaio. Bueno, hau egin zenean batzuk hortxe. Baina, bueno. Eta esan zegoen da bat, txikia, ateak eriki eta ezkinak entzuten dira, batearen kirikak. Eta oso denda txikia, baina gitarra zar-zarrak eta tartean hau. Eta, hoxe, Steve Albiniri esker, eta beti pasaren urtean ontzitza egun, eta beti orain ikusten duenean, lehen ere bai, baina bai, bereziki, txika ditzen gitarra mi horrexeatik. Eta hoxe dendan galdetu nion dendariare zuen gitarra zahar bat 2025an hitzorduan daukalako kafe gutzokian. Eta hoxe bat ziren. Azken hori entzen egia. Guztiak. Gaur egun oso debaluatuta dago egia, zein interesatzen zaio. Bueno, hauxe. Eta Chicagoan Steve Albinirekin grabatu genuen fasismoaren aurkako kantua, Maravillas. Ostikoz bota digute atea, zein dira deitu gaberako zena. Zer nahi dute aita, zuzenean zuri begira, zein dira oihuka mintzo direna. Etorkizunean, asturaren zingira hontan gertatua. Ikara, bortxaren bigarren izena, zein dira deitu gabelako zena. Gogoan dut orain, aspaldiko agortua, ez dira erraren bira bedera. Da norbaitek oroituko ditu etorkizunean, asturaren zingira hontan ito ditu.